Imanol. Eta... Beira hoiak aldeanen. Dena ondo da bilen. Goi hortatik. Oso prekarioa da. Así da ya. Zesta. Baina principal la hostia, Toloseko gestik egina, ez dut, Txema Solanak egiten, izu beti zesta bakarrik egin dezela la hostia, eta nik, jarri behar da gaina, aurreko partidu da bi... Oen, gomo dudan, epaile... Ez du inorrek egin nahi. Ontsak albitu bada jan. Bazeia. Bai, horre uzki jotu eta... Zu ez ikusteko hartzeko reflejoko. Uzki jotu hemen argi baldin mago, hemen atzen kristalak itxeek reflejau eta graba gutxik. Orduan hola, aurreko agarrik, reflejo ikusi ikusi. Eta pelotazo bat jota zeu, lente atzera gauzen, mugi. Kampo pauzte berdintza. Osea, honi jotza pelotazo bat, berdautzen, marka ma batzukek. Hau dut egazen, benengo ire ipurdi. Benengo beti ire ipurdi. Get it. Hormena saltzen daizu. Hemen jugo naiz baita. Ba, esan duzu duzu bat.
tiene planes. Ba, aldau da, just. Bai, Ez? bai, batek. Beste hortik kanta dut ondore. Rutina, Rutina, Venga, va. Venga. Ondo zeo, ¿qué? Venga, pasen. Partido salto behar da, Vale. Págate por el carrito. Lasai. Poliki harta. Ondo aiez. Venga. Oi, gorro guztia bat da, konfrentza puntu bat. Venga. Isegi. Disfrutatu. 3-4. Txakotatek. Venga. Ja, bai, argi, eske, frontoi bakoitzak bere gauzatzen ziren. Tamaino da frontoi Hori da bitartza. Bai. Jakin behar izan du izen... Rutina mantentzen dira, Bai, Zazpi, Gari etxo inor. Gari etxo izaken, atzen. Eo nahi atzen.
Pale ondo utxita, Xabi. Besteik ez. Utxi jokondo eta, venga. Lehenengoa luze. Venga, jo pixka. Bai, bakarrik ez. Eso ahí, bote a concentrado, ¿eh? Bai. Xabi, lasai. Gauza korrekto gitea, sin más ez dut beste hartu, eta fuera. Pelotan gainen jarri, indar pixkat eman, da listo. Eta jungo izartzen da, lasai. Lasai, urrengo erdi junguketa. Bat berantxen, bat goran, urrengo erdin. Pues ahí voten concentrado, ¿eh? Vote ondo ya. Se llama Abi. Venga, ba, gutxinaka neurri hartzen, Xabi, oso ondo, venga. Lasai. Segi pelota dijoten, venga. Animo. Tapota ez hori urrengoa sartuko. Animo. Ez. Iko ez jarri tanto. Ez baina, joan 7-12. Han. 7 ba? Juan 7-12. Hay 13 y perdidos. Tapando y yo jodido. Porque no hay mucho, veo tanto inieta. Jueza, ikusi behar du. Hace maquito, ¿no? Ah, Ikor. Guai zinek aldu hori. Vale, 14-8. Ikor apunta dek eta hemen ez. Hoi da. Hoi da. Henik izan dira, depaia hor zeu. Eta hemen apunta deken, Hemen apunta dukenen, dagoeneko ja, pasaukazion. Ah, vale. Naiz eta hemen ikusi amairu, han amabizioan. Bai? Vale. Eta de repente, porque sí. Bai, igual, jatio zen.
esaten dira, eta bimardik. Ja, kontinuamente jakin mardik. Nengo antik, behar, mardik hori jarri. Zaila, maien utxe dekela. Mucho! Sacar con toda la Oidek. Ondo gari, aurren! Ondo gari! Agin batzuk bizailu eta beste egin beste batzuk. Ziutan amizten. Amarra malau. Bueno, alderantzuz bintze, bai hori eman ezkio bat. Oso ondo Xabi. Segi, Eta listo. Ahorita vamos a parte de partidas. Hartu banan eta listo. Ez arduratu. Segi. Oide gari, empalea, oidek!
Cabezada charra, alta. Lasai, Sebi. Ezako gehiago pasabarte etziga, tío, lasai.
Hogei. Hogeina! Apa Xavi, venga. Venga, beste pausa. Segi, Gari, segi, Segi luzatzen, hitzak hori... José Manuel, Adrido, Fernando Fernández, Luis Hernández, Luis Fernández, Hogeita hiru hogei. Luis Hernández, Luis Hernández, Gari es... Gari bihar etortzen zaio, venga. Apa Xavi, venga, lasai.
Ponen Villa. Venga, Bicote. ¡Aupa! Venga, bostu más de apa itu arantxa buru hori. Venga. Ánimo, Aitor, ánimo. Ánimo, Aitor, ánimo. Eutsi, va. Venga, va.
31-26. Oye, Mikel, garra pizka, venga, ez dut hortzak, berdintziak, bestea berdian, Venga, konfiantza, oie, Mikel? Xavi. Gara, Xavi. Oso poliki. Venga, pasen. Vale, venga. Segi xarte. Venga, Xavi, pare bat saque hona, a ver. Venga, haupa. Ánimo. Inistu, alde zuta. Ánimo, Euchi.
Zuaik! Markagailu isaiak nola doan? Zeron, jarri horrezukat. Egon. Koño, hemen ikusteak. Es oro, esto es oro. Ja 0-0 entzun. Hemen, zeat ikustekean. Ja zeu lehenengo markagailu dena. Vale. Eta guaini jarri dat bigarrena, bale? Hau ere bezala zituko dira.
hemen pixka eta arrizko itxu den pelota. Zetorren segundoa.
Cara di Facebook kan? Kaixo. Ahora sí que te voy a decir, ¿no? Itu udah. Woi. Cana. Ondi bera, Ah, baina. Pass right.
Ze kolore zenta kolore guzti. Ez da kasiko. Kolore bat zare bat. Gara txiki dut. Kaniko eta zinduki. Bai. Zer jendetan da X-i eta X-i. Berdea gorrie, marroie, urdin horrie lila, ahian da. Kasi da. Grisek abai. Ez kolore. Zer da? Gusta repeta rojo. Zen behatu, batzen ezkatzen, irmita baita autonika. Zan margo zenta. Urdina. Urdina. Zapalba mako zongo dizta. Nik ete ditu... Zoitzetako enborrak. Eskola mandan. Sartzen bat zonta guztia. Ejola ginen. Enggak. Nog bij fight. Amasei. Venga, a ver.
Venga, a ver. Zer da, gora. Gora eta aurre. Zer duzu baino, bere. Hemen zure zurrebenta bitean, kamarkaz. Sama billetu. Kamarkazo horren. Hortenek izan. Te bine.
Venga,
partidu ez du jolastu ba hemen. Ez dutela partidu jolastu ba hemen. Bide jolastu ba. Hostia. Horrible. Vale. No, no, Venga, bestia. Aitor, hau buka hemen, balarri emango jo. Eskerrik asko guztioi, tu, dejan decirlo. Eskuan digizago.